Euskal Herria baietan nik hats berri bat ikusten dut, abertzale guziak eta bateratzen dituena, izan dadila zahar edo gazte, zaharen esperimentuarekin eta gazteen dinamismoarekin. Hala azkenean representatzen duenetako gero baikor bat Euskal Herriarentzat. Atxebaia hautatu dut, niretzat egiazko mugimendu bateratua eta indartsua baita, eta hori behar dugulako biharko Euskal jendartea definitzeko eta eraikitzeko berezi. Gaur asko bildu gira hemen eta askoz gehiago izan behar gira oraindik. Ezker abertzale guzien artean nahi dugun herria eta jendartea eraikitzeko oraindanik, denak batuak. Il était nécessaire que la gauche abertzale se dote d'un outil efficace qui dépasse les logiques partisanes. Je pense qu'aujourd'hui nous avons posé la première pierre. Pozik etorri naiz honeat uztarritzen zen eta egiazko ezker abertzale ekologikoa sutiarazteko iparraldeuntan. Pour qu'Euskal Herria soit reconnue en tant que nation, qu'elle puisse décider, choisir son propre avenir, mais aussi par souci de plus de justice sociale, d'égalité, de solidarité, j'apporte mon soutien à Euskal Herria bai et je choisis donc EH Bai. Batuz eta indarrez abiatuko gira kantramenduko boza honetara. Beraz, animatzen dut jende guziari orain parte hartzea EH Baien dinamikan. Aussi, c'est la porte grande ouverte à tous ceux qui avaient fait pour jusqu'à présent des choix, des raisons respectables, le choix de ne pas choisir. EH Bai mugimenduaren sogeran parte hartzera deitzen dut, etorri ezten jende guzia, auzolanaren garaia delako eta egietarik abiatuz gure eskolegia eraikitzeko aukera dugulako. Gaur berretsi dugu zer den ezker mugimendu abertzalea eta biziki indartuta atera gara.